Naiz eta sei herritan, sei hizkuntza mintza, improvisazioa gure zubigintza. Asmatzen da bidea, asmatzen da hitza, arriskuaren plazer horretan gabiltza. Bidea asmatzean asmatzen da hitza, improvisazioa ez alda bizitza. Ni amets hartzailuz naiz, 32 urte dauzkat eta hendaiarra naiz, eta bersolaria naiz. Azken urteetan lehen euskaldunak bakarra ginela pentsatzen bagenuen ere, gero eta gehiago ezagutzen ari gara beste lekuetan improvisatzeko tradizioa dagoela, Txipren ere badago, eta arrazoi horrekin Txiprekoen gana gatoz elkarrekin saio bat egitera.